Euskal Herritik aparte, mila legua bitarte, eskuetan kaloturi preso Zamora naukate. Pentsaturik zenbat urte, behar dugun hemen bete, pazientzia hartu beharko libre utzi arte. Maiatzeko egun batez, 30 suertez, gose greba bat hasi genduen geure borondatez. Goitik laguntzarik batez, guztia zan geure kaltez, obispo eta paizkolko handiak lasai bizi bitez. Hiru egun ta erdira, lotuta komisarira, ardi gaixoak bezala goaz geure hiltegira. Hotzen hasiko balira, bizkarrik ez erretira, lehenago ere emondakoak danak hartu dira. Geroztik aste betera, tribunal faltzo batera, azaldu ginen gure krimenen kontu emotera. Mila arrazoiatena, ebezan gure kaltera, karga ederra debalde jaso genduan kolpera. Tribunaleko nausila, trumoi artetik jausila, gizona ala piztia zerzan dudan gagozila. Ez du lata jarrausila, haren zientzi guzila, esku honetan dago mutilak gure justizia. Ezkerreta eskubira, azan ez bat adirdira, pentsa zeiteken sartu ginela sugen abida. Ikaraz nengon begira, bosgu ezen aurpegira, akerrak ere gaien ondoan biztifinak dira. Goizio xelebre hartan, poz banuen neure baitan, alako pizti saila de balde ikustea bertan. Baina gauza baten faltan, geratu nintzan penatan, bustan izeuken begiratzea aztu egin jatan. Agurreginik burgosi, naizta ez asko merezi, bueltan gentozen kriado jaunak gendula nagusi. Bakoitza zazpi polizi, euren pistola eta guzi, bidea libre zitu niesi nahi zuenak hasi. Heldu ginen Zamorara, infernu zulo kontada, hori bada dagon lekutik gaizala anpada. Urte bat zuren bolata, gu hemen izango